partizipazioa ditun, ETV-ko loteria. Hemen tokamo! Jarri arte. Venga, sube, bai. Beti. Olea kalele, kalale, lale. Amen, gure jaio. Ez izan alperra, argi nere ideiak ez dira besteena kaletik nijoa. Ezin du nahi dudana egin, baina askatasunaren beharra dute ez daudemen lagun. Plataforman gaineko, lehenbiziko norpera! Hey, imi yo, imi yo! Gustatzen zait txitxarro, itzela eta garbera! Hello Kitty ez dakatu bat, Hello Kitty da! Pantera! Toka. Que te veo. Que te veo venir. Y te voy a pillar. Ahí se ate trampa. Venga, itxaso gure, dama! Ikusi. Ni astronauta nago, gordo. Bueno, tibera, sarko. Hola, xe. Kafeare bai. Ze merkia. Baina musika jarri. Txomin, segurata artista. Oso ondo, osea, Luis, bien, osea, edekin, tengo bai, música ligera. Bueno, mikroa ez bota, no? Oso ondo, zurekin itxengo Hau zentzako, Aber, Txomin, etxara konturatzen ari zarela egiten ridikuloa. Bueno, ni entzuten nahi naiz, hola egiten nahi naiz, como cementero, baina ez dakit zertaz aizeate, badakizu. Bueno, Barru, onak, Gabon gaua izango da. Bai? Gaur. Hilebete faltaek. Hilebete. Aurrera. Kaixo. Ongita, zuek zentzizu hola besti desfasatu batzuk. Baina, aitzestea normalen kantari edo? Bueno. Bueno, hemen, emadeu beste. Zargalia, tertulirako. Ez dakit, ba. Ostia, altua da, Altua da. Gietorri, misteriozaleok munduko gertakari eskutuetan murgiltzen den saiora. Oi, mi esker. Bueno, Maite, bixi, bai, esaten du, Eta... Hori da nik. Dena hasiko gera 2014-2015 amotza gainea. Bai. Bai, oso. Hemen jartzeik, sartze ginoela, amabost, 46. Eta kalartzak esan di, komunea juteko astik bat, zakat. Bai, motel, 46 arte, bai. Eta gaizkizeoko ijarrita. Komunean neola, eta minutu bat. Eta kulpaneria orduan. Bai. Aníbal Lecter. Jarri musika, que no estaba muerto, no, estaba tomando caña, Nire kamara, ez da balezki gaur iruditu torret ez dakit hori da. Bueno, table ba nahi dozuela balortua, ostiral honetan egingo dugula, sosketa, eta bueno, table poli-poli bat, zola zuri poli-poli bat, zeuentzako alda izan da, zer egin behar du? Ez alda zuen okitu. Zema gelditzen zait. Ba, oso gutxi gatzea izo. Bueno, ba, gaur. Abenduan, zueke bai, Ian eta atzeko ventiladorean. Una vez. Coño, eta euskara gobertsi bai egila. Badarki, busti, bestaldea juntazio eguzki. Ongi etorri Euskal Herrira. 1, 2, 3, pa casa. Epa, ez da, lasaitu bai. Zer da, ba? Ez simulakua. Ez, hau zuten baba, Tesorero. Jartzen bai. Bueno, Lasai nahi. Segi, musika tristiak inadera hau berriz ondo inberdeu. Venga, jarri goitik berriz. Jarri, favorez.
zuk ere. Metro erdi gutxi goki! Baixe! Hau, zetzaitza! Beiratu, dena beiratua. Eta batua galean ez da erabiltzen, ez da? Orduan, Claro, hemen Euskal hiru ordezkariak ditugu, Nafarra, zu. Begira. Masakretor polita hemen. Garra biziteta. Hola, bai, hola. Polepote. Hau, A ber, ba. zuek aurrera begire, ni atzetik hasiko naz. Musika ber, apurtxu beinak.